Bestez Ane eta Ikerren emonaldixakin, amaitxu dia gaurko bikotien lanak. Eta ikuskizun edarra ikusi du eta gozatu ederra be hartu dugu. Baina, undio ikuskizuna ez da amaitxu. Oin, lanik zailena epaimaiki diena. Hor, puntuak lotu eta batu eta honenak erabakitziana. Ez da lan erraza izango. Baina, bitxartian, eta bueno, ja, deskantzutxua hartuta ongo die, eta oin, puntua batzen dien bitxartian, da erabaki sartzen den bitxartian, bikote guztiei deitxuko dutzegu, beste fandango eta harin bat eskaini zeuten hementxe, holtza gainetik. Naroa eta itzi berbe pres dare, trikiti eta pandero, eta hementxe ditugu zazpi bikotiak, beste emanalditxo bat eskaintzeko gero. Horrela, bikotiak. Saluak, merezi dutxu zuetan.